Alemaniak Mexikoren kontra Errusian pilatutako borrotak lurrikara eragin du. Izan ere, gaurko prentsan kritika gogorrak azaldu dira Joachim Löw eta bere jokalariek egindako norgehiagokaren inguruan. Askok fiaskotzat jotzen dute eta duela 4 urte Brasilen txapeldun izan zen taldeak orain Suedia eta Korea gainditu beharko ditu final zortzirenetan egoteko. Bigarrengo zatian Gundogan edo Goretzka bezalako jokalariak ez dela iratzea leporatzen diote Joachim Löwri eta gogoratu egin behar da Leroy Sané etxean lagatu duela. Horrekin batera duela 4 urte Brasilen mundiala irabazi zuten taldearekin parekatzen baldin badugu, aintzat hartu behar da Bastian Schweinsteiger, Philipp Lahm, Fermer Tesaker, Lukas Podolski eta Miroslav Klose dagoeneko taldetik kanpo daudela. Hortaz, erronka handia izango du Alemaniak berriro ere titulua irabazteko. Txamponaren bestaldean Mexiko, Juan Carlos Osorioren taldeak sekulako balentria egin du eta bere zaletuek sekulako gozamena hartu dute. Tartean bere lantalde teknikoan dagoen Imanol Ibarrondo bizkaitarra.